Gari Ugarte, zorionak Euskadiko azpitzapeldun Amurreko lasterketa honen ostean, zorionak, lasterketa polita egin dazue hor juniorrek. Bai, lasterketa politxa izan da, oso moitua, eta ikusteko nik uste politxa egongo dela. Lehenengo kilometrotatik mugitzen ikusi zaituztegu, berez favorito handienak zeatenei. Bai, azkenen bagenekin terreno nazala moitzeko, eta bai, denak genekin hori eta denak zei geha. Zemako azken malda hortan, dena erabakitzeke geratu da, baina gira da Irazabal aurrera jodula, hor tarte txiki bat geratu dela, eta horrela utzi zaituztegu, helmugan derrepente eta mirata agertu zaigu, eta justo hartu dezue. Bai, oso indartxu atakau do Irazabalek, gero ni saiauna izatetik jarraitzen, eta atami harrapa dut, eta hori, seiko grupotxo bat jungea, atakeka, metara arte, eta atamik lortu do azken rektan sartzea, beha bakarrik, eta, lanzao eta esprina beha harrapatzeko, eta gero azkenengo momentun Ortega jaunak harrapa bino. Zorionak. Mi esker.